denari eutsi, geroa irabazi. Herrigintza, kulturgintza eta hizkuntza. Euskal Herri, Euskaldun eta moderno baten bidean. Bi jaiotza izan dituela jakinek, 56koa. Lehenengoa noski eta importanteena, inolako zalantzarik gabe, baina birfundazio edo esango nuke, lehenengoa 77koa aipatuko nuke, eta hori da jakin kaletartzen dena. Beste formatu bat hartzen du gainera, Esprit aldizkari frantsesaren formatua. 79an guztizko debeko bat etorri zitzaion, kenduen zioten publikatzeko eskubidea. 77an lortu genuen, berriz jaki plazaratzeko. 80ean, beste aldaketa importante bat dago, jakinkizunak SL sortzen da, 2014an fundazio bihurtzen da, Lorea kudeatzaile bezala, eta beste talde handi bat sartzen da jakinen. Beraz, jakin da, momentu honetan, iraupen handiena duen aldizkaria, eta gainera, aldizkaria segitzen duena eraginkor izaten. Izan zaigu kritika bezala, guk egin genuela eten bat aurreko belaunaldiarekin, eta etena guk ez genuen egin, baizik etena guk eredatu egin genuen. Gerrak eten bat ekarri du. Gerra osteko lehen belaunaldi autonomoaren aldizkaria izanik, eta orduko kezkak izanik, kultura eta euskera uztartzearenak izanik, espreski kulturari heltzen dio, pentsamentuari heltzen dio, eta hori da saio, kultura, pentsamentu aldizkari bat. Eta beti iraundu bide hortatik. Ikastegi horietan, seminarioetan, dantzekoetan, euskalduna daudenean eta nolabait gerorako alfabetizatuta egon behar dute, euskara ikasi behar dute eta beraz idazten ikasi behar dute. Eta bertan sortzen dira halako kaier xume batzuk, orrialde arruntez egiten direnak, eta egon liteke maila ezberdintako aldizkariak ere badaude. Gure izarra, 1950ean sortu zena, eta ondoren jakin, goiko alfabetatze baten emaitza dira. Esan behar da, garai hortan, seminarioak Euskal Herriko Unibertsitatea zirela, eta beraz, euskal kontzientzia eta euskera landu nahi zutenak eta gaiak menderatzen edo mendera bidean zeudenak eta seminarioetan zeuden, gehien bat. 56 urte hori oso berezia izan zen, alde batetik euskaltzaindiak gerra osteko lehenengo batzar irekia egiten du. Eta gainera, Arantzazun egiten du. Urte berean Arantzazuko basilika berriaren inaugurazioa da. Arantzazuko Andre Maria berriz herri dabil, artistak ere Arantzazun daude, badago giro kultural garrantzizko bat. Guzti horrek ematen die gazteei moral berri bat. Bueno, ni ordu mutiko nintzen, jakin atera zenean, eta bera zeneko horren berri, baina geroztik entzundakoak ikararrezko zirrara sortu zuela Euskaltzaindiaren bilera hartan 56koan aurkeztu zutenean. Aleak desagertu egin ziren Euskaltzainek edo bilerakoek erosi zituztelako. Bizkaitarrak daude, nafarrak daude, gipuzkoarrak gehienak, eta beraz, nolabait aldizkariarentzako batasun baten bilaketa. Jakinek nahi du euskerarentzat kultur mundua bereganatu. 1959an Euskaltzaindiak agiri bat ateratzen du, euskal hitzak eta noiz diran benetan euskerazkoak eta noiz ezin diran hartu edozein garbizaletasunaren bidetik edozein gauza. Momentu hortatik aurrera, fase berri bat sartzen da gure baitan ere bai. Hizkuntzak behar zuen batasunen bat bai ortografian da gainerako arazuetan, ala ez. Eta guk laster ikusi genuen urteroko bileratan nahitaezkoa genuela batasunen bat lortzea. 1964an Baionan egingo zen batasun ez Euskaltzaindiaren abezik. Bertako Eusko Elkargoak edo egin zuen, idazkaritzak egin zuen
dei erantzunez, ara joango ginela, gure arau proposamena eramatera. Eta horrekin, jakin izan da, aldizkari ez lehenengoa bakarrik, baizik aldizkari bakarra, Baionako bilerako erabakiak hartu eta horiek erabiltzera behartu zuena. Jente askoren azarre handiarekin. Oraindik 4 urte falta dira, Arrantzazuko bilera egiteko 78an Batasunaren bilera, ezta? Eta orduan 59ko hori oso importantea izan zen. 77an sekulartzen denean, ez dago ikasleekin zerikusirik. Erabaki hori ez dugu guk hartzen, Erabaki Arantzazun hartzen dute, eta ikasketarako pixka bat enbarazu ere egite zuen aldizkariak. Garrantzi sozial, kultural berri bat hartzen du aldizkariak, ez kultura apalago batekin, baizik eta mundu sekular eta laikora zabalduta, ez? Orduan LKI eta ingurukoak eta MC eta hoia bazebiltzan hor sartu nahian, ez da? Inkluso, momentu batean esan ziguten, Carlos Santamaria tartea sartzen baldin bada aldizkario pikutara doa, zeguk ez dugu apoiatuko. Carlos Santamariari esker eta Ricardo Barregiri esker, eta nire lantxuari ere bai, atera zen aurrera. Gaztedia gurekin zegoen eta aurrera atera izan ginen. Begira, ni neu, lehen esan dudan bezala 70an sartu nintzen, orduan ez zegoen aldizkaririk. Eta ni neu murgildu nintzen batez ere liburuen edizioetan. Eta hor sortu zen hain zuzen 1973an Donapaleun egindako 3 egunetako jardunaldiak izan ziren, eta plan bat egin zen hain zuzen, plan editorial bat, ze liburu mota atera behar zen, ze sektore diferentetakoak, eta baita ere, esango nuke, hango importantea izan zen, hiztegi tekniko berezituak landu behar genituen, sektore, zientzia guztietakoak. Orduan hasi berria zen Eluiar ere, beren fisika eta kimika hiztegia lantzen, pizkatxo bat jakinen gidaritzapean. Batasunarena eta terminologiarena zientzietarako hildo horretatik dator. Lehenengo emaitza, erbia hau da, naturzientziak Paulokik datuta, eta alde horretatik, pauso berri bat zen, urrengo urratsa uzei da. Hau da, zentro terminologiko bat ikusi genuen geure eskarmentuz, horrelako zerbait egiten espalin bazan, hizkuntza beti maingu geldituko zela behar zen lanean. Egin duen halako plankintza orokor bat euskal kulturari buruz. Komite bat baliz bezala euskal kulturari begira. Eta horrek arrakasta handia izan zuen. Beldurra zegoen, zigortua izateko beldurra. Momentu horretan, Espainia frankista itxian eta nazional katolikoan gaude. Orduan, behar bada jakinen merituetako bat da, hain zuzen, ireki izanak garaiz, itxikeria besterik ez zegoen garai batean. Donostia magenuen adiskide bat, guri begira bizizena ofizioz. Eta atrebentzia handitsua iruditu zitzaion, imprimategitik aldizkari bat zabaltzen Euskal Herrian hastea eta euskaraz. Fraile Kaskamotzani gertatu nintzen Ugarte jaunarekin hitz egitera. Informazionei turismoko delegatuarekin egitera Donostira, debekua etzen izan, baizik eta pixka bat arautegiaren bidetik ibiltzeko eskatu zigun eta aurrera egin genuen. Aldizkaria itxi zutenean, provisionalki behintzat, artikulu pilua zegoen prestatuta edo bidalita Arantzazura, eta orduan hori denak bideratu zituzten Egan aldizkarira. Beraz, hor badago zenbaki bat Egan aldizkaria, ia dena osorik Arantzazutik edo jakineko jendeak idatzitak. Michelena berak eskatuta, debekua izan zen, 79koa, hori izunik ez da egon, baina egin dute jakine publikatu ahal izateko erabakia erabat kendu. Guk orduan uste genuen erregimena irekitzen ari zela. Gogoratu behar da, Ricardo Barregiren sozialismo bodan dago, Txillardegiren justu kontrako tesiak defendietuz eta bat, eta Euskaltzalean jainko hil behar dugu eta holakoak, pixka bat inguruan ere eskandalu txiki bat sortzen zutenak. Eta utzi egin zuten, baina gero, halako baten 79an erabaki zuten, aldizkaria ez da publikatuko, gehiago. Eta motiboa, eman zuten motiboa da, aldizkaria bat zela abertzalea eta progresista. Eta beraz,
ez zegoela lekurik. Momentu batean, aurkitzen gara aldizkariei gabe, ezin publikaturiz. Orduan, saio batzuk egin genitun. Nire izan zidaten, Deban oporra pasatzen zituela, lan egiten zuen batek, eta gainera, frantziskotarra zen. Joan nintzena beraren gana, eta esan zidan, oso zaila da, oso zaila dira. Gero, zentsura, aztertzen ari nintzelarik Alcalá de Henaresen, artxiboan, aurkitu nuen paper mutur bat, darles cuerda para que ellos mismos se ahorquen. Aldizkarien bokazioa izan da kultura modernoaren aldizkari izatea. Eta hain zuzen, arrazoi realan, seguruenik, Joamarik esan duena da, hemen formalki esaten dugu gaiak, teologia eta filosofieko gaietarako aldizkari bat, eta resultando que el examen de algunos de los ejemplares aparecidos en Yakin, y muy especialmente los dos números 29 y 30, demuestra de modo patente que tanto el objeto como el contenido temático han cambiado. Hori da arrazoietako bat. Bai, hori da arrazo formala, eta gu genuen mugak horiek zirelako, baina gero horrez agertzen, baina beste zean agertzen da, azkenean zeratik ematen diguten segimentua egin da gero, eta kasualidadea, segimentu hori egiten duena da, nik justu Deban bisitatu nuen gizona. Beraz, ondo zekien, zeren atzetik, ze gertatua zen horrekin, oso ondo zekien. Berak, enkargo hori izan baitzuen ministerioaren barruan. Jakinen biltzen da herri baten sustraiak edo herri baten enborrak edo zutabeak izan beharko lirateken hiru elementuak, ez? Eta zuri jartzen dizutenean nolabait ematen dizutenean lekukoa, erreleboa izateko, hor hartzen zara jakin zer izan da, ez? Belaunaldi honek eman duena pentsamendu mailan eta praktika mailan, pentsatu eta egin, herri honen alde egin duena, nik ez dakit nire belaunaldiak edo ni baino gazteagoak direnak maila horretara iritsiko garen.